gaur egun zaintza lanak ez dauz modu justo baten banatuta, badakigu, orokorrean emakumeon gain jausten dira zaintza lan guzti hauek, eta ez dakate ez aitortza sozial, ez ekonomiko, ez da politikorik. Zaintza zerbitzuak geroz eta, bueno, privatizatuak dauz, eta ba, bertako langileen egoera, langileak zeinak uneko handiena emakumeak diren, sektore oso feminizatua da, ba, geroz eta prekarizatua dauz. Horregaitik esaten dugu, ba, bestelako sistema bat behar dugula, pertsonak, bizitzak eta beraz zaintzak erdigunean kokatuko dituna. Argi dakagu, helburua ez dala bakarrik eta bai da greba orokor feminista bat egun hori aurrera ateratzea, hori argi dakagu, baina helburua ez da bakarrik hori, baizik eta epe luzeko borroka bati bide ematia, eta bueno, ba, borroka lerro honetan lehenengo mugarria edo lehenengo urratxe izango da zaintza greba, eta ostean ba, emango diegu bide herri akordioei. Bueno, ba, ikusten duzuen moduan hasi gara Ibarren azarako 30ko greba feminista orokorra antolatzeko lanean. Gaurko lehenengo bilera mistoan ondoren, hemendik aurrerako bilerak beholan planteatzen dugu, printzipioz ostegunero bilduko gara 6:30etan Andretxean, orduan urrengo bilera urriak 26an izango da, 6:30etan hemen Andretxean, eta gonbidatzen zaitugu danok parte hartzera greba udaron ardura delako.